Eneko goiaren udal gobernuak zezenketak berreratzi zituen. Horren ondorioz, aurreko legealdia ilunmen zezenak hiltzen hasi zen. Eta zoritxarrez, legealde berria ere horrelaxe hasiko da. Alkateak eman zuen hitza jan egin duelako. Izan ere, Donostiarra, zezenketen inguruan dugun iritzia errespetatzeko hitza eman zuen. Baina Donostiar gehien gehienok udal instalazioak zezenketak egiteko erabiltzaren kontra gaudela konstatatu duenean ez du bete. Eta zezenketak sustatzen jarraitu eta jarraitzen du. Gauzak horrela, aurten ere Donostia Antitaurina orainek askekintzak eta eguzkik astenagutxian manifestazioa antolatuko dugu. Zezengetak eta zezengeten bultzatzaileak salatzeko, bereziki Goia, alkatea eta udal gobernua. Guzkiz faltsua baita, zezengetak ekimen pribatu hutsaren fruitu direla. Are gehiago, udalak ekimen horri espresu ematen dion sustengurik gabe, zezengetak aspaldi iraganeko kontu girateke Donostian. Traizioan eta dibertsoaren izenean, urtero bi dozen zezen sarraskitzen dira Ilunmen, eta gu ez gaude hori isilik pasatzen uzteko prest. Ez gaude onartzeko prest hori gure kulturaren parte dela. Nongo eta noren kulturaren parte bat? Gure kulturaren parte behintzat inola ere ez, eta Donostiar gehiena ere ez. Goiak eta bere gobernuak ondotxo dakiten bezala. Izan ere, haiek bere 2017an enkargatu zuten hiritarren pertsepzioaren inkestak argiro erakutsi zuen Donostiarren 161ak udalak bere baliabideak edo instalazioak zezenketak egiteko erabiltzearen kontra dagoela. Beraz, badute agindutakoa betetzeko ordua. Esan dezagun, gaizkien urteak saieste aldera, zezenak plaza batean hiltzea espektakulu bihurtuta ez dela zilegi, herritar gehienak alde egongo balira ere. Baina Goiak berak ezarri zuen araua, gehienak kontra egotekotan iritzia kontuan hartzeko hitza eman zuen. Bada, bete dezala. Betetzen ez duen bitartean jarraituko dugu kalean salatzen zezenen sarraskiak sustatzen dituela. Bakar batzuen interes ekonomikoen eta beste bakar batzuen dibertsoren mesedean. Baliabide publikoekin gainera. Badakigu langintza honetan ez gaudela bakarrik. Badakigu ez garela inona ere animaliak espektakulu moduan hiltzean kulturarekin zerikusirik ez duela pentsatzen duen bakarrak. Horregatik, dei egiten dizuegu jai batzorde, konferradia, elkarte, kolektibo, eragile eta narbaneko guztiek parte har dezazuen abuztuaren 14ean, asteazkenean, bulebarretik 6etan abiatuko den manifestazioan. Zezenketak ez, ez Donostian, ez inon.